Getxoko udaletxean gure asteroko kontseilu gobernua egin dugu. Asmoa daukagu, aldundian beste udal batzuetan kontseiluak egitea. Asmoa daukagu. Bizkaian 112 udalak daukaguz eta ezinezkoa da 112 batzarrak egitea, kontseilu batzarrak egitea. Baina, hemendik aurrera leku askotara joango gara eta denbora aukiko dugu hori aztertzeko eta handitzeko. Gaur egun berezia da kontseilu gobernua egin dugu, baina gaur beste proiektu estrategiko bat aurkeztu nahi dugu. Hau da, Bizkaitik proiektua. Dakizuenez, berton, Getxon, Bakeder lurran, Bakeder egoitzan, obrak martxan dabilz, eta gero Ondarretan, Lasarenasen, beste elkartegi bat egingo dugu, osatuko dugu. Dana elkarregaz batea, hau da, teknologi barrien lana, teknologi barrien asmoak eta postuak aurrera egoateko. Hoy estamos en Getxo,